Kaixo ama. Puntual, beti bezala. Bak, ez dut zaidala berean du biltzea gustatzen. Urduri altare. Hoy es día de visita. Sí, claro. Gracias. Eta, ama, te sartu zua poltsan? Zure nahi entzako justuko gauzak. Jantzi batzuk, paperak, kartak idazteko, eta janaria. Paperak? Paperak zertako. Eta janaria? Badakizu aurregon alperrik zantala janaria eramatera. Oaingo nordea aurreko baino hobeto izkutatu dizkiat. Lasai hartu ama. Eta eman musu bat inigo nire partez. Oain arte urko. Ha llegado ya mi visita. ¿Ves que haya llegado? No, ¿verdad? No me seas cansino. Tenéis 40 minutos. Sí. Baina, nolatan zuen dena ba? Non da urko? Azken aldean, zure nahi etorri da. Eta gaurkoen ni etorri naiz. Jo, ama, baina, etxe gehiatu bertzinen, badakizu ez dela trotea gotako. Ez da, behi xirikin ego. Ematen du ez zela, bosten nik usteaz. Nola nez ba, bostuko ama, ez da santxora gire ingresan ez. Ara, zezen nahi ez du horrek, ama sartzen nahi dala. Eta semea ikuste ezin dula etorri. Ama, kikio, mesedez. Gehi egizko bidaia zuretzat eta kikio. Itzaingo eturgokin urrengon da zure bisita bilatzeti behin ingotio. Oain oirez, zuk erabaki behar aldezu. Zerratik lehen jozu, idazteari. Kezkatuan nengon. Barekatuta nahorako, ama. Ja ez dakatelako ezer berririk kontatzeko. Bueno, baina horren berrin duain. Zer mozazken analizik. Ondo jun aldia. Ai, oso ondo. Hobetzen noala ematen du. Deskantxuan egoteko esan diate oraindik. Nibakizu, zematxoak izaten juzten gaur egungo medikoak. Eta zu? Ondo. Zu ze moz daude. Ze moz tratatzen zaituzte kartzela honetan. Ondo. Kartzela baten tratatzea da hon bezain ondo. Baina oain? Oain ze. Ba, lehen baino urruti gona hola etxetik ama. Da honek etxekontzeko gauza zailago iteitula. Jode. Honek ane omen bergoi minutu irauten jarraitza hola ama. Hola, zei gure atikan. Zer da lepoa atzen duzun hori? Lepoko zer. Aztakit ba. Bueno, eta zer guztain apatik. Ez gairik aldatu neri, eh? Zer dan galetu izut. Norte egin dizu hori. Zalatu aldezu. Zaini ama. Zaini indiko. Poliziari! Zaini ba bestela. Poliziai? Broma izan goa. Nork uste zuen ditela ama. Itzetia nahi zuen da ez duen ortu takitxo. Joder. Esan dizu lehen, kartzela baten tratatzen dugu bezain dut tratatzen dut hemen. Ez da errazan dugu ezer. Baina ikiko. Norbaiti berri man berdi ezu. Epaiarekin hitz egingo dut. Mesedez inigo. Nahikoa da, ma horrekin ez duzu ezer lortuko, hau da ona. Eta ez egiten saiatzea baldin mazteak gauzako kertzea bakarri lortuko zu. Lortuko zu bezala, ez da oso ohikoa. Eitu ama, hoa indik zortzu eta idatza izkitzia zigazunon, eta paken pasaitu nahi dut, bale? Inigo ez hitz egin hola, eh? Eta nola nahi zuitzeik, ama. Bisitan zatoz,
Eta 40 minutuko aprobetxatu berren, reivindikazioan pentsatzen hastezea. 8 urte pasatu dira jamatu, antik ez hartzea konturatu. Euskal presoak ez da bineon gertein edizionazun. Apestatu izango bagina bezala tratatzen gaitua. Eta isolamendu honi garotzeite bago nik egenak. Gauza basikuna lortu alizateko ere, humilatu inbergea ama. Eargi pasatzen duak lurren errauka egusita. Gujo alizatek, indartxo itxura ematen diela uste du. Eta disfrutatu jo. Arkatz puta balortzeko ere, eunak hemen berrezatea johan egon gabe. Zuei gutunek idazteko arkatz puta balortzaren joder. Hau xe da, ona. Hau da, zure esemen errealitatea. Eta asimilatu inbea zuia. Gindiko ni? El tiempo ha terminado. Levantase. Zer mutun da, ama? Zer gertatu da, ama? Ez dut hitz egin nahi. Baina, ama? Bozen ezan etuko. Zer gertatu da, Mercedes? Ko Mercedes? Eskubidet, jakitiko. Nerea nahi da, joder! Poliziak zure nahi agipoitu du informaziaten nahi. Beldurazko zita zegoen, joder! Zer?